Ez du zentzurik. Horix ez, begira, ez da bukatzen. Baina zer zabiltzate? Itxi txorrota. Ura zaindu behar Ara! dugu. Zu ere bai, Urbi. Zu ere bai? Zer? Atzo eskolan kargu hartu zigutzen plastikan, pintzela garbitzerako orduan ez genuelako txorrota itxi. Eta urari buruz ikertzeko eskatu ziguten, bihar korroan komentatzeko. Baina ez da justua, ez da ezter gertatzen. Txorrota zabaltzen badugu, ikusi ez da bukatzen. Itxi txorrota orantxe bertan. Normala da kargu hartzea, ura oso garrantzitsua da? Garrantzitsua? Bai, ura dena da, planetaren 3 laurdenak ura dira. Etaren 3 laurden, urra asko da hori, nola bukatuko da, baina... Gehiena, gazia delako. Eta geza bakarrik 3%. Gu geu ere, ura gara? Nola? Bai, gure gorputza 175 da ur. Nik ez dut oso likido ematen. Bai, animaliak, landareak. Tomatea 185 da ur. Posible ote da. Bai, posible da, bai. Eta lurreko hainbat tokitan ura xahutzen ari da, bukatzen ari da. Eta planetan dauden urputzu erraldoiak, akuiferoak ere usten ari dira. Ez baitiogu nahikoa denbora ematen zikloa betetzeko. Panik oso ur gutxi edaten dut. Hori ez da kontua. Arazoa da, ura gauzak guztiak egiteko erabiltzen dugula. Baina nola bukatuko dira Euskal Herriko arkiperoak. Akuiferoak. Arkitektoak. Akuiferoak. Ba, hori, nola bukatuko dira gure putza handiak. Euskal Herrian etengabe euriari badu. Ez, hori ez da kontua. Zuk txorrota irekitzen duzun guztitan, ura ur zikinekin nahastu egiten da, eta sekulako energia behar da ur hori berriz garbitzeko. Urbizu nola dakizu hainbeste? Asko irakurtzen dudalako, eta gustatzen zaidalako. Eta zure hidrofobia arazoa izan zenuenean, asko ikasi nuelako. Barkatu, hidrozer? Hidrofobia, urari beldurra. Bueno. Eta, baina nola egiten du planetak berritzeko itsasora doan ura? Lasai, gauza bat bururatu zait, lehiaketa bat egingo dugu. Parte hartu nahi? Lehiaketa, baina ez gara bustiko ez da. Lasai. Eta zein da saria? Bueno, saria txikia da itxuraz, baina handia bere sinpletasunean. Aupa, has gaitezen! Lehioan urez betetako poltsa utzi eta eguzkiak egin dezala lana. Ea, hau izango da gure esperimentua, gure azken froga. Eta ezin gara ikustera gelditu. Ez lasai geroago. Az dadila lehiaketa! Aupa! 21 galdera egingo dizkizue. Eta zenbat asmatu beharko ditugu. 11. Ordoa lehenengoa. 100 zenbatean gara ura. Ni oso gutxi, ur gutxi edaten dut eta. 101 izango naiz. Erantzuna, okerra. Asto! Barkatu. 2. galdera. Eta jaio berriek, guk baino ur gehiago ala gutxiago. Gehiago. Asto kontsultatzeko! Eta erantzuna, zuzena da! Hain dira goxoak eta biguinak. 3. galdera. Zenbat litro ur behar dira galtza bakero batzuk ekoizteko? Ez da urik behar? 2-3 litro ur? 2000-3000 litro ur. Bakeroak lehorrak dira eta oso deserosoak iruditzen zaizkin niri. Zero patatero ez da urik behar. Erantzuna, okerra. 2000-3000 litro ur. 2000-3000 litro posible ote. Bai, horregatik da garrantzitsua gauza berrera biltzea, konpontzea, ezpuskatzea, zaintzea. 4. Esaizkidazue, 3 modu egunero etxean ura aurrezteko. Komunikazioa ez erabiltza zakarrontzi moduan. Oso ongi bat, Bainontzia erabili ordez, dutxa erabiltzea. oso ongi bi. Eta hortza garbitzerakoan edo dutxatzerakoan, ureko txorrota iztea. Zuzena, baina ez du balio. Dutxa, 2 aldiz erabili duzue. Baina ez berdina. Euria aprobetzatzea. Euri orabildu loreak ureztatzeko, adibidez. Erantzuna, zuzena! Opa! Momentuz, 2 galdera zuzen, 2 galdera oker. 10 galdera zuzen, 10 galdera oker. Galdera bakarra sarirako. Esperimentuaren galdera. Experimentua. Lehiaketa hasieran, egun eguzkitsu hau aprobetxatuz, poltsa jarri dugu lehioan zintzilik. Galdera, zer gertatu zaio ur horri? Lasai, pista bat emango dizuet. Astok lehen esan du ura nora iristen den itxasotik akuiferora. Horrekin dauka lotura. Badakit,
ziur gure poltsako ura hegazkin itxurako laino urdina bihurtu dela aireratzeko prest. Ez, seguru elurrezko panpin ikaragarri bat bihurtu dela eta toki klikin itxoiten dagoela, arekin aurri dara eramateko. Akuifero. Edo... Denbora! Noizti denboraren kontu hori? Gero eta astakeria handiagoak esaten hasi zaretenetik. Erantzuna, okerra! Baina saria, edozein modutan, irabazi duzue. Esperimentua! Ura eguzkiak lurrundu egin du eta lainoetara joan da. Aireak, lainoak mendietara eramaten ditu eta hodeiek euria askatzen dute. Hori da, uraren zikloa. Eta saria? Saria, urari buruz ikasi duzuen guztia da. Bihar korroan partekatuko duzuena. Ez daki nik, ez dirudi oso sari handia denik, beste zerbait espero nuen. Saria txikia da itxuraz, baina gauza txiki guztiak garrantzitsuak dira. Arrazoi duzu Urbi, pila bat ikasi dugu eta bihar lagunekin partekatuko dugu, mila esker. Bai, Urbe, bai. Begira, beste esperimentu bat buratu zait. 175 ura naizenez, hemendi pasatu beharko nintzateke arazuri gabe. Eba, ez dut ulertzen. Zergatik ez nezartzen. Badakit, askotan esaten diate buru ondia eta buru gorra naizela. Horregatik izango da.